Subjuntiboan bi aditz laguntzaile ditugu, edin eta ezan. Edin nor motako aditzekin erabiltzen da, eta ezan nork motakoekin. Subjuntiboko aditzekin aditz nagusiak ez du aspektu markarik hartzen. Ez da adizki laguntzaileak ke modu markarik ere. Zer egin subjuntiboan aditzoina erabiltzen dela uler dezazuen? Geran hendi nahi zuten, baina amaikalan neukane oraindik egiteko. Has gaitezen lanean, hau ez da ganora eta. Oroar, subjuntiboarekin helburuak eta desioak adieraz ditzakegu. Aginduak eman, edota perpaus osagarriak osatu. Diru laguntzen deialdia. Ikus dezazun ekarri dut. Nik egingo ditut etxeko lanak. Kopiak buka ditzazun nahi dut. Mikel, ikusi dut. Olatuak hartzera doala esan dit. Kontu zibil dadila esan diot. Euskara mintzatuan, normalean, subjuntiboa oso gutxi erabiltzen da. Haren ordez, beste zenbait baliabide erabiltzen dira. Entzun itzazue adibide batzuk. Mari dei ziezaiola esan nion. Mari deitzeko esan nion. Zuk egin dezazu nahi dut. Zuk egitea nahi dut. Zer egin behar dugu Jonek uler dezan? Zer egin behar dugu Jonek ulertzeko? Laster itzul dadin komeni zaigu. Laster itzultzea komeni zaigu. Tori, amari eman dizezkiozun. Tori, amari emateko. Kristinari esan, presta dezala pakete berriko txostena eta ekar diezadala amabia baino lehen. Datorelarik gera dadile unetxo bat Unairen bulegoan, eta eska diezaiola txosten berezia gordetzeko karpeta bat. Ekar diezazkidala biak, karpeta eta txostena bulegora. Urte berrian, gosearen arrastoa desager dadin mundutik. Eta zoriontasuna, edadadin zoko guztietara nahi dut. Mundu aberatxean bizi garenok, ohar gaitezen badirela hortik, beste mundu batzuk, eta bi munduetako biztanleak, elkarren gana hurbil daitezen nahi dut. Datorren urtean, gure herriko eta beste herrietako ibaietako ura garbi diezaguten, mendietako hesia artifizialak kenditzaten, atmosferara kea jaurtitzeari utz diezaioten, eta azken desioa eta importanteena, egin behar horietan guztietan laguntzeko gai izan adin nahi dut. Heldu den urtean, azterketa guztiak gaindi ditzadan. Urtea amaitu baino lehen, lana eskain diezadaten, lan polit bat. Mutil jator eta galant bat ezagutezadan. Eta gainerako guztiak, ni bezain zoriontsu izan daitezen nahi dut. Madina Baitiaren azken abentura da, eta ekarri dizut bulegora eraman dezazu eta Xabier erakutsu diezaiozun. Auzokideak esna daitezen larunbatetan goizeko 8:00. Jakin dezaten haserren nagoela,
Eta kontura daitezen, gaueko lauetan egiten duten zaratak zenbat molestatzen duen. Subjuntiboa ikasiz, datozen oposaketak kanoraz presta ditzadan. Hene buruari kultura pixka bat gehiago eman dizaiodan. Eta hitz batean, jakintxoago egin dadin.